400 ikasle baino gehiagok berrikuntzarekin topo egiteko aukera izan zuten atzo kursalean, Wikin astearen barne. Showroom teknologiko zabal horretan Donostiako ekosistema berritzaileko 15 bat erakundeen proiektuak ezagutzeko aukera izan zuten bertaratuek. La innovación es la búsqueda de nuevas soluciones disruptivas ante problemas, pero también es la divulgación de esas soluciones, ¿no? Entonces, un evento como este nos permite divulgar nuestras innovaciones y a un público quizá menos habitual de lo normal, como son los jóvenes, ¿no? Bestalde, CIC Nanogune, CIC Biomagune, DIPC eta CFM Zentro Teknologikoetako ordezkariek Sanpazik ikastetxea bisitatu zuten zientzia eta ikerketa arloetako azken joerak ezagutzera emateko. Gainera, Bideberriko gazteak polimatera gerturatu ziren eta bata eta betaurrekoa jantzita laborategi desberdinetan egiten ari diren ikerketen berri izan zuten. Amara Berriko lehen hezkuntzako ikasleak berriz, teknologia desberdinak lantzen ari dira egunotan. Besteak beste, 3 dimentsioko figurei bizia emateko tailerretan parte hartzen ari dira, errealitate areagotua baliatuz. Gaur egun tabletakin eta teknologiakin eta asko ibiltzen dira. Eta eskola barruan nolako gauzak sustatzea, oso erakargarria egiten zaie. Horrez gain, estatuko eta nazioarteko ikertzaile eta ekintzaileek atzerriko begiradak dinamikan parte hartu zuten, Donostiako zientzia eta berrikuntza ekosistemari buruz duten ikuspegia ezagutzeko. Alderdi ederreko karpan, adimen artifizialari eta deepfake teknikari buruzko hitzaldia eskaini zuen Bikontek enpresak, eta ingurumen kudeaketaren etorkizunari buruzko divulgazio saioak eskaini zituen Teknaliak.